Gauden egoeran egonda, aldi bat baino gehiago ikasleak izaten ditugu bai gelan eta bai bertze batzuk etxean ere bai. Honen inguruan hainbat irakasle galdetu didatea posible den monitorean egiten dena baitere partekatzea ikasleekin. Horretarako Meet bat egiten dugu eta Chromebook bat erabiliz iShare programa instalatuko dugu eta horren bitartez bai Chromebookan egiten duguna partekatuko dugu eta baitere monitorean egiten ari garena. Ikasleak sartzekin partekatuko dugu, aurkeztuko dugu guk egin beharrekoa eta hortarako pantalla osoa aukeratuko dut. Hor goitien ezkerraldean ikusiko dugu ikasleak zer ikusiko duen gu partekatzen ari garelarik. Gogoratu, pantalla erdian dagon txintxeta horreri markatzen badu ikasleak hobeki probestuko duela pantalla osoa eta gauzak hobeki ikusiko dituela. Gu hasiko gara partekatzen irakasle bezala eta ikusten dugu nola ikusten duten. Beharra dugularik pantalla interaktiboan egiten duguna partekatzea iShare programa zabalduko dugu eta urdinari emanez pantalla osora jarriko dugu eta hemendik aurrera pantallan egiten dugun guztia ikusiko du ikasleak ere bere etxean. Idazten badugu zerbait pantallaren softwarearekin ikusten dugun bezala ederki ikusten dute etxekoak ere. Ez dugularik behar, txikituko dugu urdinatik berriz ere eta minimizatuko dugu gure aurkezpenarekin edo Chromebookan erakusten ari garenarekin jarraituz. Hau egiteko beharrezkoak diren pausoak ikusiko ditugu. Komeni da eskolako monitoreak ongi konfiguratuak egotea. Multiklasek iShare programa erabiltzen du, bertan sartuko gara eta hor ezkerraldean ikusi dezakegu bere IP-a. IP bakarra dute monitore bakoitza badu bere IP-a. Atzendo azkeneko 8.000 hori lehenbiziko 4 blokeak lirateke. Komeni da konfigurazioan sartu eta izen ulergarri bat jartzea zerrendan aurkezten dugulari jakiteko ze pantalla den. Oroitu, gauza gordetzeko kasu honetan 2 klik eman behar dugula eta gordeko ditu. BenQ monitoreak berriz, bertze software bat erabiltzen du baino iSharekin ere kompatiblea dena, install iShare da. Funtzionamendua berdintsua, jarriko dugu konfigurazioan eta izena urratuko dugu eta izen politago bat jarriko diogu. IP-ari dagokionez, hemen 4 blokeak daude eta IP horren bitartez ere ikusiko dugun bezala konektatzeko aukera izango dugu. Hurrengo pausua Chromebooka kable bitartez monitoreari lotzea izango litzateke. Horretarako 2 kable beharko ditugu. HDMI bat edo HDMI USB-C segun eta ze Chromebook erabiltzen dugun eta impresorako kable horietariko bat taktilidadea emanen diola, hau da kontrolatzea monitoretik Chromebooka. Garrantzitsuena, aukeratzen ditugun portuak zenbaki berdina izatea. 2 aukeratzen badugu HDMI-rako, 2 ere aukeratu beharko dugu impresoraren kablearen dako. Azkeneko pausua, iShare programa gure Chromebookean instalatzean oberrana gure perfilean izango litzateke. Bere orrialdeara joanen gara eta hor sistema eragile ezberdinen programak ikusiko ditugu. Gure kasuan Chromebook dunez, Chromera joanen gara eta kasu honetan estentzioez aplikazio gisa instalatuko dugu. Instalatuta gero ikusi nahi badugu non gelditu den, ezkerraldetik aplikazioen kajoiera joanen gara eta azkeneko aldean ikusiko dugu hor instalatua. Lehenbiziko aldiz irekitzerakoan, berak izen bat jartzen digu nahi baduzue alda dezakezu edo ez du garrantzirik. Hori egin eta gero, programak gauden eskolan aurkitzen dituen monitore guztiak aurkeztuko dizkigu. Izena, kasu honetan ongi daude konfiguratuak, nire kasua 202 gela da, konektatuko naiz, eta 2 aukera ematen dizkit. Nire helburua eskolan etxean dauden ikaslei erakustea baita, TV Mirror aukeratuko dut. Horrela, monitorean egiten dena nire Chromebookan ikusiko dut. Haunditu nahi badut urdinari eman eta horrela hobe pantalla osoa
probistuko dut. Hemendik aurrera monitorean egiten dituzten gauza guztiak, nire Chromebookan ikusiko ditut ere, eta ondorioz bitartez nire ikaslegoarekin partekatuko dut. Ez dutelarik bihar, egiren dut itxi, txikituko dut urdinetik berriz ere, eta minimizatuko dut. Izan daiteke gure monitorea aurkezten digun zerrenda horretan ez egotea. Kasu horretan jakin behar duzue, monitore bakoitzak duen IP-arekin ere konekta dezakegula. Aurrean ikusi dugu nondik lortu IP hori, IP-a hori idatziko dugu marra horretan, eta gezian klik eginez konektatuko gara gure monitorera. Kasu honetan ere TV Mirror aukeratuko dugu, eta aukeratu eta gero aurreko kasu berdinean egongo ginen. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.